Zer da sortzetik bizitzea? Zein da bertsolari autonomo izatearen B aldea? Ikusten ez diren autobidaiak, ordutegiak, diruak, agenda hutsen eta beteen ezinegona. Zenbat age mota dauzka bertsolariaren bizimoduak? Zenbat modu daude bizitzeko? Eta zenbat aukera bizitza hori duina izateko? Halako galderei erantzuten jarri ditugu Miren Amuriza eta Andoni Egaña errepide ondoan. Elgoibarko Usatorre tabernan. Bertsolarien ohiko elkarlekuetako batean. Hau izan da bai gure junta izotokitako bat, beste bat esango nuke Durangoko autopiste irterako parkin berri xamar hori dela. Beste bat nahiko mitikoa Zarauzko Inurritza auzoko gasolindegiko taberna, Aritzeta ere bai. Nik esango nuke azortziak desenteko bizkarrezurra ematen diola bertsolariaren mugimenduari. Egia da, ez, da guk gure artean gehienok badaukagun kotxea, egintzat ematen dugu, ez, eduki behar dela, eta egon izan danean baten bat, kotxeko karnetik barik denbora askoan ibili dana, kideek lagunduta edo gaztetxoak askotan garraio publikoaren bidez zelako odiseak egin behar izaten dituzten. Baina bertsolarien artean behin ez dugu dudaik izan, elkarrekin egin izan dugu bidaia alden neurrian. Batetik gastu aldetik eta arrisku aldetik, eta baita ere, saioan sartuz zoazelako, beste bi bertsolariekin edo hirukin topo egin eta herri batera iritsi bitarteko ordu bete hortan, saioan sartuz zoaz. Azteko jende askok ez dakiela, normala da moduan, ez dakiela zer dan gure bizimodua, zer suposatzen duen, neuk ere ez dakidan moduan lantegi baten egoteak zer suposatzen daben, ez da. Antzina ez dela eduki gendun, lagun arteko urtean behin bitan batzen garen lagun arteko junta izo bat eta umetako eskola lagunena eta hasi ginen rondan, ez, batak nik etxe bat erosi dut, besteak nik lanean nabil, ez dakit, nik oposaketa batzuk atera ditut, ez dakit zer, eta nik esan nuen, nik aurten idazten ibili naz, bertzotan nabil, botan dituen pare bat hiru gauza, eta akordatzen naz lagunak esan ziala, bai, baina lan nun egiten dozu. Bai. Nik eukinaban fase hori, esaten jendeak pentsatzen dau, gu hemen bizi garela hori, holtzatik holtzara eta hijita aja, eta kanpotik ikusten dana hori dalako. Baina gero, beste aldea ere esaten dut, klaro, egia da, persona honek askotan ni ikusi izan nahuela ordutegi barik bizitzen, ikusi izan nahuela berak bere eguneroko antolatzeko ez daukan malgutasun batekin. Nagusiki sormenera eta nagusiki bersotara emandako bizimodua, ez da erresa. Ez da erresa eta batez ere gogorra da. Behar da osasun fisiko desentea, oreka mental handia, behar da grina, behar da gustatu. Onerako eta txarrerako ez, baina gure egunerokoan oso difusoa da lanegunaren eta ez lanegunaren arteko zera ez. Suposatzen dut ez, eta beste batzu ibe igual lanaren arabera edo gertatuko zaie ez deskonektatze hori edo, baina ez, askotan bertzotan gabiltzanok gehienok, beste lan klase batzuk ere egiten ditugu, sormenari lotuak askotan, orduan hor ez dago domekarik. Astelenik ez dago, baina denbora guztian ez. Bersotan eta gainera beste sormen lan batzutan ibiltzeak daukan drama txikietako bat da ez dakizula zer nahi duzun iriz dadin, ostirala o astelena. Nik gogoan dut noiz erabaki nuen da nola erabaki nuen ere bai. 30 urte neuzkan, Gasteizko udaletxean lanpostu bat neukan, nahiko ona, kultur eragile nintzen, baina ordurako Euskal Herriko 2 final jokatuak neuzkan, eta 30 urte nituen urte hartan, igual 150 saio egin nituen. Orduan, 2 gauzak gustatzen zitzaizkidan, neukan lan itxusia, bersoak asko gustatzen zitzaizkidan, eta kontrolatzen nintzen 2 ondo egiteko gaitasunik eneukala. Ez garunez eta ez orduz eta ez ezer. Eta orduan, igual erabaki arriskatua zena, hartu nuen 30 urtekin, da zen lanpostuari uko egin, eta sormenetik, eta batez ere bersotatik bizitzen ahalegintzea.
Bueno, orduzke hoztiok hilego eta 9 urte jundia eta, bueno, ez zaitezeren faltarik iritsi bizitzan. Sobrarik ere igual ez, baina... Nik ere, nik uste dut ez, bertzotan oso modu inkontzientean eta karrera amaitu ordukoia egiten genituen saio batzuk, dirutxo bat sartzen zen ja hortik eta karrera amaitu eta pare bat urtean edo, hiru bat urtean, ibili nintzen lanean, irakaskuntzan, eta hor hasi zitzaizkidan aukera berriak sortzen bertsotatik eta aparte bestelako gauza batzutatik lanean aritzeko. Erabakia hartu nuen momentuan, neukan neuk ere, holako kontzientzia zu baizu ausarta, beste danak horra dira oposaketetarako prestatzen ez dakiz zertatata bide hori eta zu bidetik irten zara eta egia da beste zailtasun batzuei aurre egin behar izan digula eta gauza batzutan errekaren kontra joan izan garela, baina gero orain esaten dut. Bai, baina agian ez hainbeste, nik honetan hasi naizenetik beti eduki dut seguru B plan bat espada hor neukala. Irakaskuntzara sartu halko nintzela, gauza pixkate okertzen hasten baziren, eta orain gertatu zait pixkate alderantziz, nik ointxe daukat zuk lan utzi zenuen adina. Bai, 30 ointxe dauzkazu. Hori da, orduan nik azkeneko 4-5 urteotan autonomo moduan bizizateko aukera eduki dudan arren, erabakia hartu dut, lan finko samar baten behintzat ordu batzuk egiteko, beste aldela ez utzita, baina erabaki hori hartu nuenean ere oso kontziente nintzen horretaz, nik egin naik hau eta hori ezin du edonork esan eta, Eta egia da baita ere, nik 30 urte neuzkanean da zuk ointxe dauzkazu, orduko eta oraingo esan dezagun kultur panorama, berso panoramak ez daukala zer ikusirik. Gaur egun bersotatik bizitzea askoz ere zailago iruditzen zait orduan baino. Zergatik, bersoaritza asko zabaldu dalako, gero eta bersolari on askoz gehiago dagoelako, eta orduan, demagun 20en artean banatu beharrekoa zen tartaura, oain igual 100en artean banatu behar dela. Bersolaritzaren osasun onaren seinale da hori. Lana ordaina kontutan hartuz, nik gustora nago. Nik uste dut bersolariak proporzionalki ongi ordainduak garela. Baten-batentzat jaialdi batean kantatzeatik 200 euro ikaragarri izango da, eta beste batentzat izango da txorikaka hutsa, ezta? Baina nik uste dut egiten dugun lana, pasatzen ditugun orduak, eta gauza horiek kontutan hartuta, asko ez dela, eta gutxi ere ez. Pixka gehiago balitz, hobi. Bersotatik bizitzeko, eta soldata normal bat ateratzeko, urtean 200 saio egin behar dira. 200 saio, 200 euroko dira, 40.000 euro. Kendu horri bidaia, gastu sozialak, tragoak, otorduak, kendu horri autonomoak eta edozein langile ertain baten soldata gehatzen da. Hoi edia kontuak. Lehin hor gestitu esaten hola. Ez daukaguna da igual, gure artean diruari buruz berbetako ohiturarik edo, nik nago behintzat kideekin oraintzu arte ez dute eduki eta egia da, hori ere badala, zeure lekua hartzeko ariketa bat, edo askotan, batzutan dagoena hartzen dugu, baina beste batzutan niri oraintxe ere batzutan kosta egiten zaite zenbat, zenbat. Eta nik uste dut honi buruz esplizituki kontrako eztarritiken harira engendula berba lehenengoz, diru eta zenbat galderari erantzutearen atzean faktore asko gurutatzen dira, eta da hain gauza oinarrizko bat, zenbataren atzean dago hasteko, zeuk zeure lanari ze balio ematen diozun, baina lan hori zeren arabera epaitzen da. Eta nik igual nire lanari ez diote baliorik ematen, ez daukalako konfiantzarik nire buruarengan,
baina bestearek ematen dio eta jartzen dio. Bai, hasi berria zaren edo hori dana. gizonezkoa zaren edo Hori dana, emakumezkoa. hori dana, bai. Bai, kultura kolektibo bezala, kultur langile, soinu eta argi teknikari eta nahiko ipurdi biztan geratu gara pandemian ondoren. Hain zuzen ere, gehienak autonomoak garelako, ez daukagulako langile estatus jakinik, diru laguntzak eskatzeko ere paragrafo jakin batzutan ez bazaude ezin dezulako eskatu. Eusko Jaurlaritzak 2,5 milioi destinatu zitunean kultur langileen laguntzarako, bertsolariok ezin izan genuen diru laguntzatara eskatzera ere iritsi, ez gaudelako bertsolari dioen epigrafe batean. Alegia, ni hasieran uste dut actores y toreros, artistas y toreros nintzen, bai. Gero beste bat hartu nuen, traductores e interpretes olako zerbait, badakit bertsolari batzuk otrosen daudela, eta orduan ez daukagu estatus jakinik. Eta orduan, jubilaziorako, nahi 75 gaindik 6 urte faltzazik eta egia esanen ez pentsatzen ere jarri. Pandemia nola eragin dizu bertsolari gizan? Geldio ginen hilabete pare bat, 3 bat horietan geldi ginela eta bestelako sarrera handi barik, baina ni sortea eduki dut, bertan bera geratu ziren gauza asko, emanaldi asko rekuperatu ditugula eta udazkenean gauza berri batzuk ere joan direla sartzen. Bertsoa nik esango nuke libratu gaituela askotan esan dugu hau, baina geure soiltasunak eta geure formatu txikikoa izateak, azpiegitura handirik ez behar izateak. Eutsi dira gehienak asko bintzat zaio esan dezagun instituzionalak. Udaletxeek edo olakoek antolatutakoak eta hori ongi da eta eskertzekoa da. Baina auzo elkarte batek edo kirol elkarte txiki batek edo berdintzai katekesi talde batek antolatzen zuen betiko bertso saio koxkor hori edo otordu hori galdu egin da. Eta herri ehunduratik sortutako bertso saio mordo hori eta mota hori berreskuratzen kosta egingo zaigula iruditzen zait. Desorduak, nik uste dut hori dela, desorduak eta eslekuak, errepikatzen dira. Elkarbizitzarako ez geha errexak. Urtero Altxazera Egu Berri Eguerdian Maitik Larrabiltzoko gaztetxera kantatzea joateko, edo urtero utzen egin dezu zure anaia baten urtebetetzea nun familia osoa biltzen den zuezik zuk Segaman daukazulako saioa urtero. Baina Segamari ere gustu hartzen zaio eta Larrabiltzuri ere, bai. Orduan, gauza batzuk galtzen dira, beste asko irabazi, segurazki seme-alabekin gehiago edo momentu bereziagotan beti egonez izana da. Galera bakarra pixuduna, ez da?